Pablo Arriaga artistaren etxera joateko aukera izan dute, hark bere azken lanak Itogina izenekoak jarri dituelako bere etxean ikusgai. Erakusketa bat deitzen dana Itokine, eta erakusketa barruen akzio bat. Akzio izan da jentea nire etxera etortzea. Azken batean, gaurko garaixen zarratz itxitzen dugu etxeak. Ez dugu gonbidatzen jenteari, ez gara joaten bizitzan, eta orduan indotena da performance antzerako bat, eta izan da nire etxea zabaldu edozein entzako. Baina egitazko Itoginik ez zegoen etxean, ez? Ez. Zergatik izen hori, badakigu 8 obra zeudela, zer nolako obrak diren kontatuko? Bai, berez izena Itokine da, eineban jolasien edo momento baten teiatu handi bat eineban Motrikoko itxasuan. Eta Motrikoko portuan jarri neban teiatu handi bat, eta gero barkoan joan nintzen teia batzukin, eta hasi nintzen jolasian bota uretara, ikusi zelan ez zidan ondoratzen, zen nire teiak egurrezkoa ziren, eta orduan oso da sensazio bat izan da, azken baten gara izan, ari gazena sufritzen, jente geixenok, izan da, azken baten uri daukezula goraino, teiaturaino. Eta orduan hori sensazio, nahi izan dut adierazi, metakrilatura plastiko gogor bat moduan, gaur egunin ikusten duguna, edozein supermerkauetan, edozein dendetan, banatzen gaituena, lagun bat besteen gandik, ez kontagizatzeko. Eta hori plastiku erabili dut, argazkia bertan inprimiatu dut, eta hori egin dutena da formak edo tolestura desberdinak Itokina hori adierazteko edo horren burruka adierazteko.